Kaixo, eskerrik asko, gonbidatzeagatik hemen azalpenak ematera. Gonbidapena onartu nuenean, enekien hainbeste teknofiloz inguratuta egongo nintzela, baina ez da arazo, nien naiz teknofoboa lasai. Baina, bai, egia esan, eman nahi dudan mezu garrantzitsuena da, eremu digitaletan gertatzen denaren, ez dakit, kausa nagusia seguraski ez dagoela eremu digitaletan, eta ni batez ere eremu digitaletatik kanpo gertatzen denari buruz arituko naiz, pentsatzen dudalako, gauza asko ulertzeko gakoa hori dela. Eta, bukaeran aipatu egingo dut, baina bukaeran aipatzez apartu eraintxera aipatuko dut. Ez dakit, pentsatzen dut, garaian entzungo zen dutela, nola garatu zen udaberri arabiarra, ez da? Horre asko hitz egin zen sare sozialetaz, baina nagusiki, oso ikerketa interesgarria daude horri buruz, nagusiki, hor gertatzen zen, sare sozialetan gertatzen zena oso garrantzitsua izan zen, baina sare sozialetatik kanpo, plazetan, kaleetan, jendearen elkarrizketetan eta mobilizazioetan hor gertatzen zenak baldintzatu zuen bereziki sare sozialetan gertatzen zena, ez? Hasi ingo naiz. Nire, ikusi duzute, PowerPointik gabe etorri naiz, ni Josuren frontekoa naiz. Besterik gabe, oain dela desente, 1982an, Francis Fukuyamak aldarrikatu zuen historia amaitu egin zela. Wikipedian, wishful thinking begiratzen dugunean, Francis Fukuyamaren argazkia agertu beharko litzateke. Historia etzen fotograma horretan gelditu. Gauza asko gertatu dira arrezkero, eta behar bada oraindik ez dugu ia ezer ikusi. Gure garaiaren ezaugarri bakarra aukeratu beharko banu, seguraski esango nuke trantsizioa dela. Gure garaiaren ezaugarri nagusia trantsizioa dela. Gurea ez da edozein aro. Momentu honetan, 6. desagertzea handia hasi da. Zientzialariek esaten duten ez. Duela 954 milioi urte gertatu zen lehenengoa, ordobiziarra. Duela 66 milioi urte 5. Kretazeokoa. Orain 6. hastapenetan gaude. Urrengo 7 hamarkadetan, animali espezian erdia desager daiteke. Gure planeta, Lurra, oasi bada espazioaren bazter honetan. Oasi bat, basamortuaren erdian. Uraren zikloek ahalbidetzen dute bizia. Berotu egin dugu, Lurra, zikloak azeleratu egin ditugu, eta horregatik, gero eta lehorte gehiago, eurite gehiago, uholde gehiago. Baina ez dira animalia bakarrik desagertuko. Kulturak eta hizkuntzak ere desagertuko dira. Munduan diren 6.000 hizkuntzetatik, 150 eta 180 artean desagertu daitezke 2001 urterako. Eta noski ez da hondamendi naturala. Ruper Ordorikak kantatzen duen zientzia fikziozko poema batean, Joseba Sarrinaindiak, hauxe esaten zuen. Zer geratuko da gerorako? Leku izenak agian ez besterik, Ursuaia, Itxasu, Irulegi, Ausuruk eta Txoko Maitia. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu leku izenok. Kanta zoragarria, poema ederra da. Nere asmoa ez da apokaliptiko jartzea, nere asmoa da esatea gaur egun egiten dugunaren araberakoa izango dela etorkizuna. Eta egiteko aukera handiak dauzkagula. Beraz, egiten dugunaren araberakoa izango dela. Lev Vygotsky, zientziaren arloan erraldoi bat izan zen. Eta hala ere oraindik ez da behar bezain ezaguna. Orsa hirian jaio zen, Minsketik gertu, Bielorrusian, 1886an. Ambizio handiko helburua zuen. Gizakiok goi mailako prozesu psikologikoak nola garatzen ditugun ikertu nahi zuen. Egoera aztertzeko gaitasuna, arrazoitzeko gaitasuna, aurreikusteko ahalmena, arreta, horiek dira goi mailako prozesu psikologikoak. Vygotskyren erronka sekulakoa zen, baina gainera, Vygotskik bazekien tuberkulosia zeukala eta edozein egunetan hil zitekeela.
Eta hala izan zen, 37 urte zituenan bukatu zen bere mundualdia. Baina etzen alperrik pasa mundu honetatik. Besteak beste, jendea hobeto bizi dadin ekarpen garrantzitsua egin zuen ikerketa zientifikoaren bidez. Vygotskyren ikerketetan, arrunta zen, haur bati altzari baten gainean gozo bat jartzea. Iristen etzen leku batean. Eta aldi berean, gozoa zegoen lekura iristea animatzea. Vygotskik egiaztatu zuen aurrarentzat ekintzen bidez saiatzea bezain garrantzitsua zela, egiten ari zenari buruz eta egin nahi zuenari buruz hitz egitea. Ekintza bezain garrantzitsua zen hitza. Erronka zaildu ala, umeari jartzen zioten erronka zaildu ala, aurrak gehiago hitz egitera jotzen zuen. Eta erronkari aurre egiteko hitz egitea debekatzen zietenean, aurrek ezin izaten zuten beren helburua lortu. Ukitzen, usaitzen eta batez ere ikusten duenak ezartzen dizkio mugak tximuari. Aurrak ordea hizkuntza ondo erabiltzen ikasten duenean, zuzenean hautematen ez dituen bideak irudika ditzake hizkuntzaren bidez. Hizkuntzak ahalbidetzen duen irudimenak errotik eraldatzen du aurraren eremu psikologikoa. Bertan ez dagoena ere integratu egiten da aurraren ikuspegian. Azken batean gizakiari hizkuntzak sekulako askatasuna eman diezaioke. Eta are eraginkorragoa da bestekiko interakzio aberasgarrietan erabiltzen dugunean. Vygotskik utzi zigun kontzeptu garrantzitsuena agian, garapen hurbileko eremua da. Honela definitu zuen. Bakarrik egin dezakegunaren eta beste norbaiten laguntzaz egin dezakegunaren arteko aldea da, garapen hurbileko eremua. Bakarrik egin dezakegunaren eta beste norbaiten laguntzaz egin dezakegunaren arteko aldea. Honezkero baten batek galdetuko zion bere burua, honek guztiak zerikusi daukan hemen gaur aztergai dugunarekin. Gogora dezagun hitzaldiaren izenburua, zergatik da garrantzitsua daukaguna sozializatzea eta nola lotzen da hori ingurune digitalekin. Bueno, adibide baten bitartez azaltzen saiatuko naiz. Adibide hori kultur sorkuntza da, sorkuntza artistikoa. Askotan pentsatu ohi dugu sorkuntza individuo batek bere bakardadean ekoizten duen aurkikuntza dela. Marrazki bizudunetan personai bati bonbila pizten zaionean bezala. Ideia hori 19. mendean indartu zen, genio sortzailea, originaltasun individuala bereziki, plagioa. Ukazina da individuak zer esan handia duela sormen prozesuan, hori ezin daukatu. Baina sormena funtsean aurretik existitzen diren osagaiak hartzea, berkombinatzea, forma ematea, edatzea eta legitimatzen saiatzea dela. William Shakespeare delako batek oso garbi zeukan. William Shakespearek eta bere lankidek. Sorkuntza taldekoek alegia. Ezagutzen zituzten historiak hartzen zituzten, berrerabil egiten zituzten, Williamek forma ematen zien eta taldean historia berria erabiliala obra borobildu egiten zuten. Sormen prozesuan ez zuten bakarrik idazleak eta aktorek parte hartzen. Tartean publikoak ere parte hartzen zuen. Errementariak, bizarginak, kandelaegileak, fisikariak, idazkariak, jostunak, jauntxoak. Pop kulturan bezala, Shakespearen lanak ikustera askotariko jendea joaten zen antzokira. Saioa ikusten zuten bitartean, jan eta edan egiten zuten. Aktorei hitz egiten zieten. Antzezpenari buruzko iruzkinak ozen partekatzen zituzten eta horre guztiak lagundu egiten ziren Shakespeare eta bere lankidei idatzizkoa hobetzen. Aurretik idatzi zutena hobetzen. Vygotskiren aurrekin gertatzen zen bezala, interakzioak ahalbidetzen zien erronkari fundamentuz aurre egitea. Interakzioa intentsitate handikoa eta aberasgarria bada, errazagoa izango da bikaintasunera hurbiltzea. Urrezko aroan, orain dela urte gutxi, nola egin zituzten telebistako serie honenak, The Wire, 6 Feet Under, Mad Men, gidoiak taldeka idazten zituzten interakzioan. Era berean zientzian ere gero eta arraroa da kalitatezko lanak bakarka egin ahal izatea. Zientzian lehenik aurretik beste egindako lana irakurtzen da, aitortzen da, eta gero norberak bere taldearekin ekarpena egiten du, ez? Hori ere artikulo zientifikoetan egitura hori jarraitzen da zurrun. Artetan gauzak ez dira hainbeste aldatu. Baina harrigarriena ez da metropolietan hori ez aldatzea. Harrigarriena da, nola guk,
kultura eta hizkuntza gutxiagotuetan moldatzen garenok, nola guk metropoliaren eredua hain hurbiletik segitzen dugun. Metropoliaren 19. mendeko paradigmak harrapatuta gauzkala dirudi. Azken urteetan sarritan entzun dut adibidez euskal literaturan, arazoa ez dela ekoizpena, arazoa irakurle falta dela. Nik uste dut erronka ez garela ondo enfokatzen ari. Liburu batek irakurle gutxi badauzka, pentsatzen dugu arazoak 3 izan daitezkela. Batetik obra, edo kalitate falta, publikora ez dela ondo egokitzen, beste batzuekiko leian galtzaile ateratzen dela, pentsa dezakegu arazoa hartzailea dela. Ez dagoela prestatuta, ez dela enteratzen. Eta pentsa dezakegu arazoa edapen kanala dela, obra ez dela ondo zabaltzen. Ziur aski, sozializazio arazoak aipatzen ditugunean, edapen kanalari buruz ari gara, edo bestela ondo prestatuta ez dauden hartzaileei leporatzen diegu. Baina nik uste dut, horrela pentsatzen dugunean, Matrixetik pentsatzen ari garela, metropoliaren burmuinetik. Igorle hartzaile eredu sinplean erraz erortzen gara. Gure lana ezpada iritsi, behar duguna zer da, bozgorailu ozenago bat bakarrik. Bozgorailuak ondo daude, baina hori bakarrik behar dugu. Liburu bat aukeratzen dugunean, zergatik aukeratzen dugu bat eta ez bestea. Eta musika aukeratzen dugunean, hizkuntzagatik da. Kulturaren hipereskaintza dago, mugarik gabeko azoka. Zergatik aukeratzen dugu bat eta ez bestea. Kalitateagatik, zer da kalitatea? Ez dut ukatzen, kalitatea badagoenik, existitzen da, baina zer da? Fast and Furious pelikula ezautzen duzue? Fast and Furious, kotxeak eta... Pelikula horietan, legez kanpoko kotxe lasterketak dira ardatz. Pelikulez gain, Fast and Furious buruzko bideojokuak, soinu bandak, hostailuak, fantaldeak eta bilkurak daude. Fast and Furious mundua da. Eta beste gauza askoren oihartzuna dakar, eta markak uzten ditu. Kosta egiten zai sinistea Fast and Furious ekoizpenek inolako trascendentziarik ez dutenik, bere jarraitzaileen bizitzetan. Kosta egiten zait sinistea kontsumogai utxalak direla. Niri 20. mende hasierako italiar futurismoa gogorarazten dit, Fast and Furiousek. Filofaxista izan zen futurismo hura. Filippo Tommaso Marinetik manifestu futuristan hauxe idatzi zuen. Idatziko izuet, irakurriko izuet. Munduaren distira aberastu eginda edertasun berri batekin. Abiaduraren edertasuna. Metraia gainean korrika doala dirudien kotxe bat, samotraziako garaipena baina ederragoa da. Loriatu nahi ditugu gerra, munduko higiene bakarra, militarismoa eta patriotismoa, anarkisten keinu suntsitzailea, hiltzen duten ideia ederrak eta emakumearekiko mespretsua. Artea ezinbestean izan behar da indarkeria, bidegabekeria eta krudelkeria. Hori esaten zuen Marinetik bere manifestu futuristan. Nik uste dut Fast and Furious hortxe lerrokatuta dagoela. Hor fondoko karga ikaragarria da. Bizitzaren esparruan leku asko ukitzen ditu. Gure bizitzetan trascendentzia handirik ez duten liburuak, pelikulak eta museoak alde batera uztera jotzen dugu normalean. Oihartzunik egiten ez dutenak, marka uzten ez dutenak, alde batera uzten ditugu. Kosta egiten da identifikatzea, kosta egiten da aitortzea batzutan. Baina kultur sorkuntzaren bat aukeratzen dugunean, marka utziko digun zerbait hautatzera jotzen dugu, baita Fanta naranja eta palomitekin konsumitzen dugunean ere. Gakoa beraz, marka hori nola sortzen den identifikatzea da. Igerian ikasteko zer behar da? Nahiko alda aurrari igerilekua non dagoen erakustea eta salto egitera animatzea. Badakigu ezetz. Igerian ikasteko aldamiaje oso bat behar da. Helburua ez da aurra hasieratik bakarkako igerilari autonomo izatea. Ikaskuntza prozesuan aldamioak jarri bartzaizkio, bidelagunak, kortxitoak, taulak, sakonera gutxiko igerilakoak. Igeriketan ikasteko aldamiajerik ezpalego,
kamikazea kenduta. Zenbatek ikasiko lukete igerien? Galdera beste era batera egingo dut. Literaturan edo bertxotan edo antzerkian zaletzeko aldamin jerik ez badago, frikiak kenduta, zenbat zaletuko dira? Enaiz kultura sorkuntza errazteari buruz hitz egiten ari, ez dauka horrekin zerikusirik. Ze aldamia jedaukagu guk? Hizkuntza eta kultura gutxiagotuetan moldaltzen garenok, friki kultureta kenduta, bestelako jendea zaletu dadin. Metropolietan, kultura hegemonikoetan ez daukate horrelako galderak egiten ibili beharrik. Kultura indartsuen sormenguneak, edapen kanalak, zaletzeko espazioak, zaleen arteko harremanak, hain dira boteretsuak, ezen berezkoa balira bezala sentitzen ditugun. Naturalizatu egin ditugu. Ikusezina dira. Despacito kolatzen digute, eta jende gehienak pentsatzen du agian pixka lotxatuta abestiak berez dituen ezaugarriengatik gustatzen zaigula. Baina ez da berezkoa. Gustuko bilakatzen diren abesti, liburu, pelikula horiek badute beren espazioa eta gu pasatzen gara espazio horietatik. Espazio horietan hazten dira eta espazio horietan zaletzen gara. Despacitoak gure aisialdiko espazioetan entzun ditzakegu. Guk maite dugun jendearekin gaudenean, inporta zaizkigun gauzak egiten ari garenean, ondo pasatzen ari garenean. Gure aisialdiaren soinu banda bilakatzeko aukera handiak dauzkate horrela despazitoek. Eta bide batez behar bada, ez zaizkigu batere desaketxeginak irudituko. Joko zelai horretan, ze espazio dauka euskeraz egiten den kulturak jendearen zaletasuna aldamiatzeko. Erantzuna ez da berdina kultura adierazpide guztientzat, musika mota batzuek eraiki dituzte arnasgune diren espazioiek, ia konturatu gabe gure bizitzen soinu banda dira. Bizitzan gertatu zaizkigun gauzen oihartzuna dakarte, sentitzen ditugun gauzen marka daukate. Berritxarrakek bere azken diskoan abesti bat eskaini die, gure kulturaren birikak deitzen die. Eta hala ere nik uste dut, ez direla bakarrik, kanta horretan agertzen diren musikaretoak, kulturaren birikak beste leku askotan ere badaudela. Bersolaritzak ere aurkitu du bere formula oraingoz. Interakziorako espazioak eraiki ditu. Eta zeuzkanak mantendu eta eraldatu egin ditu. Espazio horietan elkartzen da jendea eta bigotzkiren aurrak bezala, beren eguneroko erronkei egiten diete aurre, aisialditik, ondo pasatzetik, baina baita egunerokotasuna ulertzeko azalpenak eraikitzetik. Gure bizipenei esanahia ematetik. Bertsoa da katalizatzailea. Baina funtsean, interakzioan ekoizten diren bizipenek auspotzen dute zaletasuna. Zinera joaten garenean ez dugu besterik gabe pelikula ikusten, gauza asko gertatzen dira. Ziur aski, pelikula bat ikusten dugunean, bertso saio bat entzuten dugunean, ziur aski, esperientzia horiek bizitzera zaletzen gara. Nagusiki, esperientziak pizten du zaletasuna, ez pelikulak, ez kantak, ez bertsoak. Esperientziak. Jendarte batean, testuinguru jakin batean, gertatzen diren interakzioek sustatzen dute zaletasuna sortzea. Bersolaritzan adibidez, bersolaritza ardatz duten bizipenek ahalbidetzen dute berso zaletasuna, ez bersogintza soilik. Ez bersogintzak soilik. Hortaz, esperientzia horiek bizitzea sustatzen dute, olako sustatzen dute esperientzia, beraz, komeni zaigu, olako espazioak sortzen, alegina egitea, ez? Aurrekoan ertzainak taldearen kontzertura joan nintzen, halako batean, ezer ez da berdin kantan, inon baino alaiagoa izanen da kantatzen hasi zirenean, ia jende guztia hasi zen hori kantatzen, eta, horiek ez zian letra baten kanta soiak. Horroi hartzun eta marka asko zeuden. Horrelakoetan, hori, ez da kanta bat bakarrik, ez da. Baina zer gertatzen da, zu literatur friki bat ez baldin bazara, liburua, behar bada, liburu bat besterik ez da. Urrundik begiratzen duzun igerileku bat bezala, ez? Salto egin nire igerilekura eta ikusiko duzu. Behar bada, a priori, liburu horrek daukan trascendentzia utxala da. Gakoa ez da programatzen den edo ez bakarrik. Gakoa da, ea badauzkagun, edo ez, sorkuntza eta zaletasuna sustatuko duten espazio horiek. Leku imanak behar ditugu.
Magnet place, hau da Michael Farrellek plazaratu zuen kontzeptu bat. Lekuimanak, magnet place. Erakartzen duten lekuak, jendea elkartu dadin. Biografiak gurutzatzen diren lekuak. Jendeak zaletasuna garatu dezan. Eta jende horrek sortzailea elika dezan. Eta sortzailea leku horretan artistikoki aberastu dadin. Eta gero, ekoizpen artistikoa liluragarria izan dadin. Sortzen dituzuen gune digitalak ez dira hain eraginkorrak izango, bozgorailu hutsak badira. Interakziorako foroak izan behar dira. Bigotzkiren umeek altzari gainean dagoen gozoa topatu ahal izateko baldintzak eskaini behar ditu. Udaberri arabiarrean interneteko sare sozialek berebiziko garrantzia izan zuten, baina etzen izan bozgorailu izan zirelako bakarrik. Ezaugarri pluralistak zituzten, foroiek, eta gainera jendea fisikoki elkartzen zen plazekiko lotura zuzena zuten. Sare sozialak kaleko interakzioa edatzeko eremua izan ziren. Googleek eta Facebookek, horiek argi daukate. Jendearen bizi indarra kapitalizatu nahi dute. Jendeak dauzkan interakzioak diru etekin bihurtzea da beren helburua. Badakite jendearen bizi indarra oso aberatsa dela. Hau da, Matrix bezala, ez? Mundu honetan daukagun energia iturri oparoena da, agian. Horregatik, Googleek eta Facebookek elkarguneak ekoizten dituzte. Interakzioak bertan gerta daitezen. Hub bihurtzea da interakzioak kapitalizatzeko bitartekoa. Hub bat zer da ba? Sarean dagoen kokagune bat da, eta bertan makina bat bide gurutzatzen dira. Nodo arrunt batean, baino askoz gehiago. Kultur sorkuntzak eta zaletasunak antzera funtzionatzen dute. Guk gure jabak baditugun edo ez ditugun hori da kuestioa. Ekoizpen gune erraldoiak iraun egingo dute. Baina horrekin batera, mundu osoan ari dazten Henry Jenkinsek kultura parte hartzailea deitzen duena. Eta nik uste dut guk gure bertsioa behar dugula. Gure sortzaile honenek bakarka sekulakoak lor ditzakete, egin dute eta egiten ari dira. Baina ez dezagun ahaztu Bigotzkiren garapen hurbileko eremua. Bakarrik egin dezakegunaren eta beste norbaiten laguntzaz egin dezakegunaren arteko aldea. Inoiz begiratu aldiozue begietara gizakia ez den primate bati. Gizakion begiak desberdinak dira. Gainerako primate gizaki ez diranek, 220 primate espezie daude gizaki ez diranak. Eta, beraien begietan, zuririk ez duzu ikusiko. Zergatik? Gurean bai, ezta? Zergatik? Abantaila evolutiboa da. Bai beraientzat eta bai guretzat. Haientzat abantaila evolutiboa da, horrela besteak ez duelako ikusten norbera nora begira dagoen. Baina gizakiontzat kontrakoa, abantaila evolutiboa da gizakioi begietan zuria ikusi ahal izatea. Zergatik? Zeren horrela besteek ikus dezakete gu nora begira gauden. Eta zergatik da hori abantaila evolutibo bat? Horri esker besteari buruz askoz gehiago jakin dezakegu eta bestea pentsatzen ari dena hobeto ulertu dezakegu eta beraz lankidetzarako aukerak askoz handiagoak dira. Bigotzkik argitu zigun, interakzioa, lankidetza, hori da gizakion bereizgarria. Ez detinoza izan behar, ez, elkar suntzitzen ere badakigu, beste animalia askok bezala, baina lankidetzaren bitartez sortu dezakegun sinergiak ez dauka parekorik. Europar kolonizatzaileek Maurizio Irla zapaldu zutenean, liluratuta gelditu ziren, bertan bizi zen eta inoiz ikusi ez zuten hegazti bitxi batekin. Gorputz sendoa zuen, hego lodiak, hanka motzak, moko handia. Ezin zuen egan egin. Baina kokoak
beste inork ez bezala hautsi zitzakeen mokoarekin. Dodo deitu zioten. Dodo. Inoiz ez zuen harrapakaririk ezautu. Bera harrapatu nahi zuen harrapakaririk. Inoiz etzen mehatxupean sentitu. Eta ez zion beldurrik Europar kolonizatzaileari. Haiekin bizi izan zen 80 urtez, harik eta betirako desagertu zen arte. Etzen ehizatuta desagertu. Ez zuen lortu kolonizatzaileek eragin zuten ekosistema aldaketara egokitzea. Museoetan bere ezurdurak baino ezin dira ikusi gaur egun. Tanbalakoke zuhaitzetik erortzen ziren fruitu helduak janez elikatzen zen dodoa. Baina hori jateak ez zion soilik dodoari mesede egiten. Zeren zuhaitzaren haziak, horre nolaiteko geruza lodi batzuk zituen, eta dodoaren liseri aparatutik igarotzen zirenean bakarrik bihurtzen ziren zuhaitz berriak sortzeko emankor. Zuhaitz honek luzaroan bizitzeko ahalmena du, baina orain, dodorik ez dago, eta desagertzeko arriskuan dago. Postdodoismoa. Postdodoismoa hitz xelebrea da. Baina ideia bat islatzeko balio badu, nahikoa. Ekosistema aldaketaren aurrean, bere burua eraldatzeko gai den zera hori adierazi nahi du. Luzaroan bizi da deia, postdodoismoa. Eskerrik asko.